Kaixo artistak, hemen gaude 10. Zer, abestiarekin? Ala ahokorapioarekin? Ala olerkiarekin? Barkaidazue, nik beti nazten naizelako. Hemen ahoskotasuna landuko dugu, ezta? Zein urtarotan gaude? Zein urtaro etorri da? Udazkena oso ondo, beraz. Hemen ikusten duzuenez? 4 lerro ditugu eta badirudi hitzen artean errimamaten bat dagoela, ezta? Beraz, zuek irakurri lehenengo, ea ondo egiten duzuen, eta orain nere txanda. Eguzki Amandrea, ze dakarzu berri? Udazkena da eta hostoak erori. Baina agian bestera batean nahiago duzue. Saiatuko naiz. Eguzki Amandrea, zer dakarzu berri? Udazkena da eta hostoak erori. Zein nahiago duzue? Zuek ere abestu edo esango duzue? Gogoratu, ze ekartzen digu udazkenak? Hostoak erortzen direla, ezta? Hosto batzuk zenbaitu pinuak, zergatik pinuei etzaizkie hostoak erortzen? Beno, zuen gustukoa izatea espero dut, eta zuen txanda ere bai, zuek ere errepikatuko duzue? Beno, beste bat arte...